Momentu honetan utzik dau fotokol hau, baina esan behar da, oindala ez gutxirarte, izarrez beteta euela Euskal Zinemako izarrez Victoria Eugenia Antzokixak hartu dau beste urte batez, Euskal Zinemaren gala, eta urten protagonismo berezi xauki daue bertan, Asier Altunak eta Telmo Esnalek. Eurendako izan da, Zinemigaz sarisa. Pozik nator, egia da erronka badala, olako gauza gala bat aurkeztea, baina, bueno, eukidugu pixkaten txogorako tartea gaur, Joseba Palazarekin aurkezten dut, ez dakidala nun sartu da, gero joan ez bere bila. Ez dugu ikusi gaupea, osea. Eske horti da, bero, jazakin nuen, orduan, bueno, biok bata bestearen babesa dugu, eta, bueno, zeo zer polita, eta harina ere, izatea espero dugu, eta jendeari, bueno, gustatzea. Irene Gaztañaga, etorri zara, Euskal Zinemaren gala honetara, besteak beste, sari bat jasotzera, gogoz, ilusioarekin zel hartu duzu saria. Emozionatuta, ilusio, zurduri, dana, azkenean kideen saria da, eta hoendike enkajatzen, eta sari bat hartzean ator, ordu nortxe, ilusionatuta. Gaur hemen jente pila bate batuko zarete, zer erakusten da borrek Euskal Zineman osasunan inguruan? Nik uste dut badaola, bizi-bizi daun zerbait dela, dazkagula pelikula eta lan audiovisual oso ederrak esku artean, eta oso esanguratsua dela, baita ere sortzailean kalidadiai behituta, ez? Eta gero dakagula olako komunidade oso eder bat baita ere gure artean, da ospatzekoa dela. Bizi izan ditudan esperientziengatik, asko gozatzen eta ikasten nabil, batez ere nire kideengandik, miresten eta maite dituran aktore, zuzendari, lantalde tekniko, produkzio talde eta abarrengatik. Kanto bat, txalo bero bat mesedez. Superposik, azkenean lehenengo pelikula bat egitea oso prozesu luzea eta zaila da, beraz, sari hau, lehenengo pelikularen arrakasta eta gainera ja sari hau, oso pozik hartzen dut azkenean sentitzen dudalako bultzada bat bezala, pelikulak egiten jarraitzeko, eta ez dakit, ia horrela ere neska gazte gehiagori lagundu aldiegun ere, haien lehenengo pelikulak egiten, eta horrela hartzen dut saria, bai. Barrasti, hirugarren eguna eta hirugarren trajea, eh? Bai, hori, lan emuten da horrek ez pentsau, eh? Zela animokin etorri zara Euskal Zineman galara? Ondo, gaur ja lasai xau, aurkeztu behar dugu gauza batzuk, horrek beti jartzen dugu urduritasun puntu bat, baina, aurreko egunak ziren hola guretzat ikustia ber jendiak zelan erreakzionatzen hoben pelikulekin eta hola, gaur beste lasaitasun batekin, ondo. Arantxa Etxeberria, una de las personas que... Arantxa Etxeberria, La infiltrada pelikula dela eta gaur hemen saria jasoko duen pertsonetako bat. Nola sentitzen zara? Ilusio handiarekin izan ere Donostiara etortzea, pelikula hemen grabatuta, Euskal Herria hitz egin da. Eta Euskal Zinemak aitortza egitea eta sari bat ematea Goiaren ostean ziklo zoragarri baten amaiera da, bikaina da. Paul Urquijo, zuk aurten ez duzu zinemaldian aurkeztuko zure pelikula, baina Laster, ezta? Gaua izeneko pelikula, besteak beste, Junen Ogeira Bergararrekin. Gogoz? Bai, oso gogotsu, jendeak ikusteko. Oraindik amaitzen gabiltza pelikula, eta, ja tornen astean eukiko dugu, eta bai, oso gogotsu jendeari ikusteko. Gaur baina tartitxo bat hartu duzu hona etortzeko Euskal Zinemaren galara. Bai, egon behar, ez? Jendearekin pixkat elkartzeko, eta bar. Mikel eta Iñaki, Los Aitasetako bi aita, ze animorekin zatozte Euskal Zinemaren galara? Superposi gatoz, gainera Euskal Zinema osasun ona dauka, eta ospatzera gatoz. Gainera lagun askori sariak ematen dutzi, osek nina ator oso posik, bai. Zebe baita Iñaki? Bai, nire lehendabiziko aldia da, eta, ea zer ikusten dudan, espektazio askorekin, eta, gogoekin, ea lagun berriak egiten ditudan, hemen. Bai, hemen ikusten duguna da, Euskal Zineman bueltan jende asko zabiltzatela. Osasuntxu dago, sintoma honak ditu Euskal Zinemak? Bai, badauka, bai. Produzio asko egiten dira, nik esango nuke aktore guztiok ez dugula inbeste lan egiten, Madrilgo asko datoz, hemen fiskalitatea badakizue hobia dela, zine egiteko, eta profesional asko egiten dute Euskal Herrikoak, aktoreak hainbeste ez, paper protagonistak normalian izaten dira kanpokoa, baina gauza onak egiten dira. Lehenengo aldiz, bai, aurreko urtean ezin izan nintzen etorri, baina
aurten bai. Ze gogokin, ze animokin? Bueno, kristomoekin beti espektatiba altuak eta esan dut, etorriko naiz ikustera, eta gogotxu, jente ezaguna, admirekin dutena nire lagunak hementxe ba, gogotxu ikusteko. Gaur ospakizun bada, Euskal Zinemarentzat, urtero ospatzen dugu hemen jarraitzen dugula zinema egiten, gainera niretzat bereziki gaur egun berezia da, ze duela 10 urte, hemen estreinatu nuen Uno otoño sin Berlin, eta antzoki berdinera bueltatzea eta zinema egiten jarraitzean ikuste dut hori dela bakoitzaren arrakasta, ez? Aurrekoan, ikusle moduan, elkarrizketatu zintugun, gaur Euskal Zinemaren ekosistema horretako parte moduan, zela bizi dozuzu gaurko gala? Oso unkigarri izaten da, ez? Elkartzen gara lagun pila bat urtean zehar igual gutxi ikusten gazenak, eta Euskal Zinearen ospakizun bada, eta gogoz, eta alai. Zuk eskarmentua duzu Euskal Zineman, 80ko hamarkadan ja hasi zinelako bertan, zela ikusten duzu gaur egun osasun aldetik? Gu hasi ginetik, ni gogatzen nahi, lehen pelikula 81an, lehenko mendeko 81an inuen, Segoviako iesa, eta ordu ezkeroztik ni gogatzen nahi, garai hartan, hemen aktore gutxi geunden, ni niretzako izan zen lehen lana. Eta teknikoen aldetik ere, oso eskaxak tekniko guztiak, normalki Madriletik edo Barcelonatik etorri, beziesten duten honea lanea. Hemen ez zeolako, eta gaur egun alderantziz da. Datorren udako oporretarako, etorri aigurera pasako deu bapo. Etxe beste, pasazue oporra, gordeta etxea. Zinemeira saria emongo da, Telmo Esnali eta Asier Altunari, hau petxe beste, ondala 20 urte, estreni osalako hemen, zinemaldixan bertan. Gogoratzen duzu noiz eta nun ikusi zen lehenengo aldiz? Nik uste dut telebistan ikusi nula. Ondela 20 urte, nik 25 urte nituen, baina ez dut horitzen zineman ikusi nuen, nik uste dut telebistan ikusi nula. Gero hartu nuen parte nik aktore bezala bigarrengoan, Agurretxe besten. Hori da, eta ez horitzapen, bai batakin da bai bestiakin. Oso ondo, bereiekin egin dexentetan egin den lan, zeru hauak ene bai, kortoren bat ere egin dugu elkarrekin, eta super majoa dira biak, asko pozten naiz saria hau jaso dutelako, mezitakoa da, baina, beraien ibilbidea luzerako doa, ez da, ze guai, jarraitu hori egiten, porque asko falta zaio oraindik. Patxe beste, gogoratzen etolako, baina ez dizut esan urtia momentua, bakite txian izan zara eta telebistan ikusi nula bere momentuan, Eta, hau die referente batzuk, die marabilloso batzuk, irekizutenan nik ustut hasiera hortan egon zienak, ez? Oain dakan, Euskal Zinemak dakan bide zabal horren irekiera horren arduradunetako batzuk diela eta oso eskartuta denok, beraiei, eta asko maite jogula gainea. Ni zinean ikusi neban, eta da, nire asko maite dut pelikula hori, barrepillo hain neban. Nun ikusi neban, ez dakit, igual Ermuan edo Bilbon, baina, bai, akordatzen az. Nik esan behar dut ez dudala ikusi oraindik. Oso ongi hitz egin didat film honi buruz, baina ez dut ikusi. Atzo Karmela ikusi nuen, eta asko gustatu zitzaidan, eta Amama bada nire gustoko, edo nire filmerik, niretzako filmerik politenak, ikusi dudan filmerik politena. Gogoratzen duzu noiz eta nun ikusi zen nuen lehenengo aldiz hau patxe beste? Ez dakit, baina gogoratzen dutena izugarri gustatzen zela, eta hito bat da gure kulturan, hori gogoratzen zea melodiaz, usoa, pitxitxi, jadia erreferentzia batzuk horgeratzen direnak. Patxe beste, zinien ikusiko nagoela pentsetan dut, ez dakit, pentsetan do baietz, aguro pastan di urtiak, ez dakit. Eta ze suposatu ben, hau patxe besteik, distantzera ikusita? Hombre, nik uste beti esaten da ez, Euskal Zinemaren loraldian gazela, eske loraldian daroi egu, ja, urtetxo batzuk egixe da oin, igual orduen baino apur bat gehitxo egiten diela, baina eske azkenien hortik dator, eta hori baino lehenautik dator, 70. hamarkadan begontzien euskeraz indako lan bat, eharrak baita, eta ustetzen dela jarraipen bat, ez? Osa, urtien poderio injan lan bat, eta orduen, eharra dala hori. Estreinatu zenean, zinemaretoetara joan zanean, eta Zornotza aretoan, herriko aretoan, kuadriakoekin. Eta zer uste duzu suposatu duela hau patxe bestek, zinemanentzat, euskal zinemanentzat, eta zinema euskaraz egiten duzu nintzen? Izan zen aire fresko bat, eta itxaropena, eta gainera komedia baten bitartez irekitzea bidea, zan zinema egiteko grinaz geunden guztioi, nik uste izan zela oso garrantzitsua, oso maitatua den pelikula bat da, uste dut maitatuenetakoa, euskal pelikulen artean, eta oinarri bat, ez? Hau patxe beste, nik uste bideokluban, igual, alkilauta, eta bertan, etxean ikustea.
gau adibidez egitea. Posible izango litzateke hau petxe beste barik? Ba, ni beti diot, Kixi eta Telmori esker, haiek ireki zutela lako berretxa bat, non euskal zinema euskalduna, beto esan da, bazeukala bere leku industriala ere, zineman publiko handiari filmak erakusteko, eta nik beti diot haiei esker egiten duela erabatean euskarazko zinea ere. Enez gogoratzen, gainera, hau baitxe beste hainbeste aldiz ikusi dut, orduan ezela gogoratzen, superatzen dut Bergarako zinean ikusiko nebala. Baina, edo eskolan, bueno, ondala 20 urte, ez dakit esaten. Merezitako sarixa baina. Bai, dudabarik, biak, gertuko badia, eta, dauken ibilbidea gora aipatzeko, momentu egokixea da, oin, ez beti, ez postumo emoten da hortan, así que bai, merezita, guztiz. 20 urte hauetan horren ibilbide osoan egin duten lanagatik, jarri duten aldeagatik, egiten eta urratzen jarraitzen duten bideo horregatik, aurtengo zinemira saria, Asier Altuna eta Telmo Esnalentzat da. Heldu da eguna, iragarri zan, oindala aste batzuk, segundako zinemira sarixa, orduan Asier, zeurekin joan ginen, da, nervioso esan marzu zen, baina onjokan templau. Gaur zer? Bueno, aber noiz pasatzen dan nagora. Daukago, bi egun hauetan eukiditudan, eukitzen ari garen, sentsazio, emozio eta bueno, kompromiso guztia hauek, nekatu ditzen da pixkat, baina aldi berian posik, eta bueno, oso eskartuta, ez? Zeube, urduri, gogoz? Bai, bueno, momentu iristen da nenean, pixkat urduriago, eta gogotxu baitare. Gogotxu, eta desiatzen, pasatzeko, bueno, iragana bihurdadin, da normaltasunera joan gaitezen berriz ere. Hori da, ez? Oindala 20 urteko estrenaldi hura, etxe besteko estrenaldi hura, iraganera eta historiera pasau zan moduan, ze gaur hemen jente pila bat elkarrezketatu dugu, eta euneko eunak ikusi jaukan, da gaina asko goratu jenzian nun eta zela. Adierazia da hori, Bai, ez atxarra, hori, bueno, izan zen pelikula bat ikusi izana, eta, bueno, politxa da hori, ez? Pelikulak hortarako itxe ditugu, ez? Azkenean aretoetan erakusteko, eta, bueno, politxa. Eta gaur hemen jente pila bat, oindala 20 urte pentsaitzako moduko izango litzake hainbat jente euskal zineman inguruan? Ez, baina gu beti sinistu izan dugu zine euskeraz egin behar genuela, eta zeatik ez. Eta pixkanaka, gu izan ginen lehenengoak sorte hori euki ginen, hau betxe besterekin, eta pixkanaka gaur egun ikustezu ze proposamena dauden, da, sorion txu baitare, parte gehalako guztiak. Bueno, lehenik gure elkartasuna adierazi nahi diegu bat eginez Palestinar herriarekin, eta hemendik tanta lortzen dugun itxaso handi bat egitea genozidio hau buka daiten. Bueno, lehenik eskertu nahi ditugu saria eman diguten ero hauei. Lehen eskerrak beraientzat eta baita gure harridura ere. Bueno, konpartitu nahi dugu hau patxabesteko lagen talde artistiko eta teknikoakin. Baita oso kontziente gara gaur hemen saritzen dana ez dela bakarrik gure pelikula, bai euskal zinearen bilakaera, ez? Eta hor bide hortan laguntzaile asko topatu ditugu, lehenengo nahi de konpartitu oindala 30 urte, gazteak ginenean, kortuak egiten hasi ginen, lantalde gazte eta ilusionatu haiekin nahi konpartitu. Baita, nahi dut eskerrak eman kimuak egitasmoari, oso importantea izan dalako sorkuntza bultzatzeko eta gure lanak munduan zabaltzeko. Baita erakundei, EITB eta Eusko Jaurlaritza eta azken urteetan baita diputazioari ere, kriston bultzada eman dio euskal zinemari. Eta nola ez, zinemaldiakin bezinga astu, beti egon diala hor gure lanak bultzatzen, apoiatzen, eta beti tokisa induzkuen.